Euskadi Irratia. 9:14 Idoia Mendia, Euskadiko Alderdi Sozialistako idazkari nagusia, egunon. Egunon. Ordu honetan berean Joseba Egibar eta Maialen Iriarte legebiltzarrean EAJ-aren eta EH Bilduren bozeramaleak Europako Parlamentuan daude, Gernikako estatutua eguneratzeko akordioaren oinarriak aurkeztera joan dira hango jardunaldi batzuetara, indar simboliko handia duen argazkia esaten genuen guk zalantzarik gabe. Nola ezkontzen da argazki hori, zure ustez, Urkullu lehendakariak konsensua zabaltzeko egindako deiarekin? Bueno, nik uste dute galdera hori lehendakari Urkulluri zuzendu behar diozula, eta Eusko Alderdi Jeltzalearen burukidei, ez? Nik uste dute azken asteotan... Zure ustez ezkontzen da? Bueno, nik uste dut, nik Europa nahiko ondo ezagutzen dut, Bruselaseko erakundeak nahiko ondo ezagutzen dut, nik uste dut Europa behar duena ez da nazionalismo gehiago, baizik eta federalismo gehiago, sakondo egun behar dugu erakundeen demokrazian, Europako demokrazian, hiritartasun Europarra eraiki behar dugu denon artean, hortan gaude behintzat sozialistok, besteok jakingo dute nor non dauden, ez? Nik uste dut Salvini, Le Pen, nazionalismoak orokorki ikusita Europaren proiektuaren aurka doaz, eta nik uste dut baita ere etorkizunaren aurka doaz, ez? Nik uste dut etorkizunari aurre egiteko, erronkei aurre egiteko, denok batuta, federalismo aterpe baten behar, egon behar gara, eta hori da, erantzuna, ez? Barkera zuz, nik uste dut irudi nahiko txarra ematen dugu euskal hiritarrek hori erakusten badugu Europan, ez? Barkai dazu, baina Salvini eta Le Penekin alderatzen ari zara Egibar eta Iriartek egingo duten agerraldi hori? Azken finean, mugak eraikitzen dutenak, nik uste dut, partekatzen dutela erantzun errazak problema zaiei, ez? Eta nik uste dut gaur egun honestoak izan behar garela, mai gainean ditugun problemak oso garrantzitsuak dira, oso zailak dira. 20. mendeko eta 19. mendeko erantzunak ez dira balio 21. mendean, eta ausartak izan behar gara. Hori da daukaguna, eta bakoitzak jakingo du bere ardura nola jokatzen duen. Estatutuaren eguneratzeko eztabaida horrek zenbateraino sortu du ezinegona edo garraztu ditu harremanak Jaurlaritzan bazkide zareten EAJ-aren eta PSE Euskadiko Ezkerraren artean, edo ondo banatuta daude gaiak? Bueno, Jaurlaritzan nik uste dut ez dutela inongo eragina izan, ez? Jakiten dugu bakoitzak ze eredu, herri eredu daukagu, oso ezberdina da, nazionalisten herri eredua eta sozialisten herri eredua. Guk nahi dugu garatu gure eskubide sozialak eta gure enplegu duina, gure berdintasuna emakumen eta gizonen artean, eta nahi dugu herri ireki bat eta modernoa, ez? Hori da gure herri eredua, baina guk konsientea gara baita ere urte hauek oso garrantzitsuak direla gure herriarentzat, ez? Eta horrezagaitik egin genuen akordio bat, gobernua zentratuta egoteko herritarren agenda politikoan eta politika eta sozialan, ez? Eta hortan gaude, eta nik uste dut ondo banatuta daudela. Asko kostatu zitzaigun egitea akordioa, baina bueno, zentratu genuen eztabaida politiko osoa autogobernuaren erreforma lantzeko legebiltzarrean eta talde parlamentarioan, eta horrela babesten dugu, zeguk apostu oso firmea egin dugu gobernua zentratuta egoteko politika sektorialetan eta politika sozialetan, eta ez hartzeko inongo ilegalidadeetan edo burua beste lekutan egoteko, ez? Ikusten dugu orain zer jasotzen ari den Katalunian adibidez, ez? Legebiltzarra egonda itxita, ez dakigu Kataluniako generalitatea zertan dagoen, baina ez, nik uste dut ez dagoela gobernatzen, ez? Eta hor daude katalanak guztiz ahaztuta, ez? Guk sozialistok ez dugu gura hori gure hiritarrentzat, ez? Guk nahi dugu bermatzea eskubide sozialak, lan duinak izatea, soldata duinak, eta hortan gaude, erronkei aurre egiteko. Estatutua eguneratzeko hortaz eztabaidak Jaurlaritzan ez du aparteko ezinegonik sortu bi alderdien artean, baina Gipuzkoan ikusi dugu EAJ-aren eta PSE Euskadiko Ezkerraren artean azalarazi dela tensio bat, eta tensio horren azken kapitulua Imanol Lasa bozeramaleak jarri du PSE
zehazki aipatu gabe, baina zeharkari erreferentzia eginez, esan du autogobernuaren ponentzia blokeatu ordez proposamenak egin beharko lituzkela PSek, jakinda Euskadin ez duzuela gehiengoa. Bueno, a ber, guk beti esan dugu PNV eta Bildu nahi badute jarraitu bide hortatik, jarrai dezatela gehiengoa daukate. Ara, badakigu non amaituko den, ez? Nik uste dute lehenengo eta behin PNV argitu behar da eta jakin behar du zer nahi du, ez? Konfrontazio batera eraman euskal hiritarrei, ez? Ze, bada, hori bide hori ja ensaiatuta dago, Katalunian ensaiatu zen, ez? Nola erreformatu ez alda konstituzioa estatuto de autonomia baten bidez. Hori ja ensaiatuta da eta da frakaso hutsa, ez? Eta frakaso huts horren ondorioak orain ikusten ari gara Kataluniaren konfrontazio sozialean, instituzioak paralizatuta egonda eta gobernu barik egonda. Hori ja ensaiatuta dago. Orduan, bueno, PNV eta Bildu biok batera jarraitu nahi badute, egia da, bai, gehiengoa daukate, baina guk defendatzen duguna da, nola garatu dezakegu gure autogobernua, blindatzeko gure eskubide sozialak, eskumenak baita ere ondo garatzea, eta nola modernizatzen dugu gure herria. Baina guk beti defendatu dugu, hori ondo egiteko beharrezkoa zela lehenengo konstituzioaren erreforma bat egitea. Eta jarraitzen dugu defendatzen gauza bera. Hori da bidea. Eta lurraldetasunaren auzian adibidez Andoni Ortuzarren arabera Espainiako konstituzioko lehen xedapen gehigarriak, eskubide historikoak aitortzen dituen horrek, ematen du bidea jeltzaleen oinarriak onartzeko. Badago hor tarterik alderdi sozialista ere horra biltzeko, zein da zure ikuspegia? A ber, hori da Andoni Ortuzarren eta PNV-ren interpretazioa. Guk daukagu bi bide reforma egiteko. Edo itxaroten dugu erreforma konstituzionala bat izan arte, eta gero erreformatzen dugu gure autogobernoa bermatuz eskubide guztiaz, edo daukagun marko juridikoarekin egiten dugu erreforma bat. Eta egin dezake erreforma, nik uste dut, positibo bat, eh? Ze lortu ditugun eskubide sozialak, orain ez daude gure Gernikako estatutoan sartu dezakegu. Bueno, gero garatu behar dugu gure organizazioa efizienteagoa egiteko, nola gure erakundeak askoz ere hobeto lan egin dezaketen. Bueno, hainbat eta hainbat gauza egin dezake daukagun marko. Baina eskubidea. A ber, eskera erabakitzeko eskubidea ez da gure asmo politikoaren barruan dagoena. Hau da, guk defendatzen duguna da hiritarren eskubideak 21. mende batean eta mundu global batean. Hau da, guk nahi duguna da Euskadi moderno bat bermatzea gure urrengo belaunaldirentzat eta gero elkar bizitza bat izatea Espainiako proiektu baten barruan eta horrela baita ere Europa baten barruan. Ezke nahi badugu arrakasta izatea erronkei aurre egiterakoan Europa barruan egon behar gara. Ezke bestela ez dugu ukiko aukerarik. Lehen aipatu duzu Katalunia bitan, zuke nola interpretatu duzu Kataluniako parlamentuan atzo adibidez ikusi zena alderdi soberanisten arteko eten hori? Iruditzen zaizu Pedro Sánchezek legalitatera biltzeko egiten duen dei horretara gerturatzen hasi dela Esquerra Republicana? Hombre, argi dago, hobeto bizitzen zirela Kataluniako independentistek Rajoyren aurka, Pedroren aurka baino. Pedroren aurka agertzea oso zaila da, ze Pedro da presidente bat, eskua luzatzen duena, elkarrizketa eraiki duena, gauza realak mai gainean ipintzen dituena eta negoziazioa sustatzen duena, ez? Eta gainera gauzak onak katalanentzat, ez? Eguneroko bizitza hobetzeko. Hori da nik ikusten dudana. Atzo ikusi nuena, ba bueno, jarraitzen dutela improvisazio hutsan eta bueno, nik uste dut lortu dutena independentiste Kataluniako prozesuan da implosionatzea sistema politiko nazionalista hor Katalunian, paralizazioa Kataluniako erakundeetan, eta nik uste dut kalte handia gizarte zibilaren txat, ez? Nik asko joaten naiz Kataluniara, eta benetan han ikusten dudana
ez dut nahi guretzat, benetan. Pablo Casado, Alderdi Popularreko presidenteak Ciudadanosi eskatu dio aurkeztu dezala zentsura mozio bat torra gobernutik bidaltzeko Junts per Kate eta RCren arteko eten hori eta gero iruditzen zaizu Alderdi Sozialista Katalunian babestu beharko lukela gisa horretako zentsura mozio bat? Agian ez du ezertarako balio, ez? Empate teknikoak legebiltzar batean eramaten dute, inora, ez? Dekaitzen dira ekimen politiko guztiak, baita ere mozio zentsura bat, orduan ez du ezertarako balio. Hori ja, nik uste dut, deskartatu egin duela, bai Ciudadanoseko presidenta, Inés Arrimadasek, eta baita ere Mikel Iceta, baita ere esan uste dut, egin duela, baita ere adierazpenak horri buruz, ez? Nik uste dut Katalunian behar dutena, nik uste dut da argitzea edo hauteskundeak deitzea, ez? Kataluniako independentistak erabakigarriak izango dira 2019ko Sánchezen aurrekontuak aurrera ateratzeko, hala ere, Sánchez baikor mintzatu da esate baterako Podemosekin lortutako akordio horren inguruan. Zuk ikusten duzu EAJ-aren ikusi duzu Andoni Ortuzarrek alderdi egunean esan zuenaren aritik, pazientzia gortzen ari zitzaiola, EAJ-aren partetik Sánchezen gobernuari babesa emateko jarrera hori kolokan? Nik azkenengo adierazpenak entzun dituenak Andoni Ortuzarren eskutik ezberdinak dira, ez? Gauza bat da, alderdi egunean egin zituen adierazpenak, baina geroseago egin ditu beste adierazpen mota batzuk, ez? Eta babesa ematen jarraitzen du Espainiako gobernuari eta Pedro Sánchezeko gobernuari. Orduan nik uste dut aurrekontuetan negoziaketetan dabiltzatenak, hortan daude, ez? Podemos, PNV, Kanarioak eta baita ere Kataluniako alderdi politiko batzuk, ez? Urkullu lehendakariak argi esan du, jakina dala ez dela hilabete batzuetan egingo, urteetan egin ez dena, transferentzien inguruan, baina urgentzia egutegi bat finkatzeko eskatu diote Sánchezen gobernuari, Gernikako estatutua garatzeko falta diren 37 bat eskumen hoiek negoziatzeko. Zein da arazoa Madrilen eta Gasteizen artean? Ez dago arazorik. Nik uste dut orain dagoela heldu berria den gobernu bat, lan dabil jotake eskumenak adosteko eta transferitzeko. Nik uste dut urrengo asteetan ikusiko dugula lehengo emaitzak, ez? Behatzorde mixto baten eskutik. Eta hortan daude, lan egiten, ez? Eta nik uste dut adostasunak egiten ari direla, eta nik uste dut klima politikoa gobernu bien artean eta presidente bien artean oso ona da, eta oso garrantzitsua da horrela jarraitzea, zeharken finean borondate politikoa pisu asko dauka arazo, olako arazoetan, eta baita ere kontuan izan behar dugula legitimitatea baita ere jeitzi egin dela zerora, ez? Gogoratu behar dut orain gutxi zegoela bi errekurtso konstituzionalaren aurrean, bata aurrekontuen legearen kontra eta bestea polizie biktimen legearen kontra, eta biak erretiratu egin dira, eta hori nik uste dut oso positiboa dela baita ere gure erkidegorako. Datozen egun asteetan etorlitezken mugimendu hoietan, espero behar da egutegi bat finkatzea esate baterako? Nik uste dut lantzen ari direla gobernu biak, ez? Nik uste dut Erkoreka sailburuak eta Meritxell Batet ministrak daude harremanetan eta jarraituko direla lan egiten, ez? Transferentziak posible egiteko, ez bakarrik hurrengo asteetan emango direnak, baizik eta baita ere beste batzuk, ez? Eta Euskadiko aurrekontuei begira, Idoia Mendiarentzat porrota litzateke Atzo Lander Martinezek gogoratzen zituen Urkullu lehendakariaren hitz batzuk, porrota litzatekeela aurrekontuak aurrera ezateratzea, zuretzat ere hala litzateke? Ez, nik uste dut, normaltasun oso ikusi behar dugu, ez? Prorroga presupuestaria bat eman behar bada, baina nik uste dut hemen azaldu beharko dutela gainontzeko alderdiak, hau da, gobernuaren ardura da aurrekontuak aurkeztea, bilerak izatea, eskua luzatzea alderdi guztiei, guk lehen momentutik, lege aldi honen lehen momentutik eskua luzatu diegu
talde guztiei, talde guztiak aukera daukate hobetzeko aurre kontuak. Egunero adosten ditugu pilo gauza legebiltzarrean, eta ez dena ulertzen da, zuk adostea, aho batez, adibidez, pilo gauza oso garrantzitsuak gure hiritarrentzat, eta gero ez adostea, edo ez hobetzea aurrekontu legea eta gero adostea, ez? Orduan, bueno, nik uste dut gaur Azpiazu sailburua dauka bilera bat Alderdi Popularrekin, izango ditu bilera gehiago Elkarrekin Podemosekin eta EH Bildurekin, eta denok posible da denok aukera izatea, ez? Ikusten duzu bateren batekin aukera errezagoa beste batekin baino? Atzo adibidez Jaurlaritzaren ahotan, Erkorekaren ahotan entzun genuen valorazioan oso oztuta ikusi genuen Elkarrekin Podemosekin adibidez akordio batera iristeko aukera. Bueno, EH Bildurekin berriz ez zuen erabatatea itxi, naiz eta konkrezioa eskatzen zion. Bueno, a ber, hemen propuesta errealistak egin behar dira eta koherenteak, ez? Eta nik uste dut alde horretatikan, ba bueno, alderdiak egin behar dute euren propuestak, ez? Eta gero gobernua aztertu behar ditu propuesta guzti horiek eta erantzun bat eman eta hasi hor hasten da jokoa, ez? Baina dagoeneko mai gainean jarri diren baldintzak aurreikusita, ikusten duzu adibidez Elkarrekin Podemosekin ezinezkoa izango dela eta akaso aukera gehiago daudela Alderdi Popularrarekin eta EH Bildurekin? Bueno, Podemos azkenean legealdia aurrera doa eta oraindik ez da ezagutzen inolako akordio garrantzitsurik Podemosen aldetik, ez? Orduan nik uste dut Podemos baita ere reflexio baten barruan sartuta dagoela, ez? Egin du propuesta bat eta aztertu behar da, baina nik uste dut hemen ez dala uki behar bertigoa adosteko, ez? Politika da adostasunak heltzea eta beti pentsatzea hiritarrentzat, ez? Zein den hoberena. Eta nik uste dut aurten aurrekontu oso sozialak dira, inbertsioa handitu da, daukagu erronka garrantzitsuak, erreforma nagusiak ditugu mai gainean legebiltzarrean egiteko, eta hori guztia, ba bueno, tresna nagusiena aurrera eramateko da aurrekontu legea, ez? Ez didazu erantzuten ala ere, norekin ikusten duzun aukera gehiago edo norekin gutxiago? Momentu, hasierako momentu batean gaude, eta nik uste dut denei atea ireki behar zaiela, ez? Podemosek adibidez baldintzen artean jarri du La Navalen erreskate publikoa. Gaurain justu ere, La Navaleko zundaritzat hartzeko dunen konkursoko administratzailea langile batzorderekin elkartuko dira goizeko 10:00, eta arratsaldeko 6:30 espero da manifestazio handi bat. Bueno, Podemos eta badaki, eta gainontzeko taldeak badakite, gobernuaren konpromisoa parte hartzeko La Navaleko akzionaria doan, baina hori egiteko behar dana da, lehenengo eta behin, sozio bat aurkitzea, ez? Eta sozio inbertsore proiektu industrial argi batekin, ez? Eta ze daukagu gero Europako erregelak bete behar, ez? Eta orduan ez dugu engainatu behar inori, ez? Konpromisoa argi dago, bilatzen ari gara pertsona hori edo sozio inbertsore hori La Navalentzat, eta agertzen denean, ba, gobernua sartuko da, baina momentu hortaraino ezin dugu ezer egin momentuz. Legebiltzarrean Jon Darpono Osasun Sailburuaren agerraldia dago orain, lan eskaintza, Osakidetzako lan eskaintza publikoaren balizko irregulartasunen inguruan azalpenak emateko, eta justu honen atarian Lab Sindikatuak jakinarazi du Oviedoko unibertsitateri eskatutako txosten batean irregulartasun horiek konfirmatu egiten direla. Iruditzen zaizu auzi hau azkarregi itxi duela Jaurlaritzak eta akaso oraindik ere argibide gehiago behar direla? Bueno, nik uste dut Jon Darponek ari duela betetzen legezbesteko proposamen bat aprobatu genuena legebiltzarrean, ez? Alderdi guztien aldetik, hau da, txosten bat egitea gobernuaren aldetik, azalpenak azaldu ondo legebiltzarrean, ikerketak sakontzea eta bueno, gero garatzea edo bermatzea oposiziora aurkezten direnei baldintza berdintasuna berdinak, ez? Hau da, guk hemen bermatu behar duguna erakundeen aldetik eta gobernuaren aldetik da berdintasuna ope baten aurrean, ez? Eta nik uste dut serioki hartu behar dugula, ze iaia 100.000 pertsona
aurkeztu dira ope horri eta horregaitik aurduraz jokatu behar du gobernua eta sailburua eta nik uste dut gaur ematen ari duen dituen azalpenak sailburua bide horretan doa, ez? Bai, Idoia Mendia Pezuskadik ezkerrako idazkari nagusia, eskerrik asko gaur. Zuei, agur. Euskaratian gurekin izateagatik.